patroia handia, Jesusen kompainia, fundatu eta dezu armatu, ez da ez etzailik jarriko zaitzunik, inolaz aurrean gaurko egunean, naiz betor Lucifer deabrua, utzirik infernua. Onartu jauna, egun honetan, gure gerizpean jartzen duguan ezaugarriak, gure pausoak eta gure bizitza. Emoi duzu, Loiolako Inaxioren moduan, hausardia, gure barrua hausnartzeko eta indarra gure pausoak obren gana horreratzeko. Jesucristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin.